Gaurko kilometroa Enerkomekin batera egin dugu, Goienerretik, eta horregatik berexiagoa ere izan du da. Eta azkenean Enerkom eta Goiener bata bertzearen bide lagun izan du dira, denbora guztian, orduan zaigun polita eta logikoa elkarrekin testigua eramaten. Guretzat kilometro hontan Goinerrekin parte hartzea ore izugarria eta euskera sustatzeko eta zabaltzeko pauso bat ematearen aldekoa. Emozio handiz, saltoka, ikusiko dizuen bezala guk naukonetutako bazkideak ilusio handiz hartu eta atzeatik ginenak ilusio horri bultzaka, ez? Korrikaren babesle izate eta korrikari ere horrelako babesa ematea ezin bertzekoa da, ez? Goiener taldean, orduan logika guztia du, bertan parte hartu dugun bezala parte hartzea eta horrela jarraitu beharko du.